Ostiralean orkestu zuen Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak udal hauteskundei begira prestatu duen kanpaina. Esparru instituzionalean, beste arlo askotan bezala, euskaraz osoki bizitzeko ezintasun nabari bat dugu euskaldunok. Bigarren mailako herritarrak gara askotan instituzioen aurrean. Eta okerrena dena, indarrean dauden legeek, dekretuek eta adostasunezko irizpideek aitortzen dizkiguten eskubideak urtez urte urratuak dirala ikusten dugu. Larriena baina, egoera hori normaltzat hartzen dela da, eta ez direla beharrezko neurriak hartzen eskubide urraketa horiek amaitzeko. Egoera honi buelta emateko helburuarekin, eskualde luze zabalean udal hauteskundetara hautagaitzak eta hauteskunde programak aurkeztuko dituzten alderdi guztiekin harremanetan jartzeko dinamikari heldu diogu. Alderdiei eskatzeko, hizkuntzaren normalizazioan, eraginkortasunez aurrera egiteko neurriak har ditzaten, eta instituzioetan euskaraz bizi ahal izateko pauso sendoak eman ditzaten. Hiru eskaera nagusi egin dizkie Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak Aiaraldea osatzen duten 9 udalerrietan udal hauteskundetara aurkeztuko diren alderdi politiko guztiei. Hautagai euskaldunak. Hauteskunde kanpaina euskaraz ere garatzea. Hauteskunde programetan euskararen normalizaziorako 11 neurri zehatz hartzea. Eskaeraren berri jasota, hilabeteko epaialdia eman zaie aurteko hartuko dituzten konpromisoak kontseiluari jakinarazteko. Beste alde batetik, alderdiei egindako konpromisoen eskakizunen aldeko sinadura publikoa emateko eskatuko da. Horretarako, change.org plataforman sinadura bilketa antolatu du kontseiluak. Lortu aldugulako, ez garelako bigarren mailako herritarrak, eskubideak ditugulako, alkate, zinegotzi eta udal euskaldunak nahi ditugulako.